Kaixo, ni Zahar Mendiguren Kosaia naiz, Aiaraldea Ekintzen Faktoriako kidea, eta William Ohitzen aurkeztu genuen proiektua Euskal Herriko esperientzia bezala faktoria da. Hemen ikusten duzuen pabelloi hau, 750 metro kuadro ditu eta Euskararen arnasgune izateko sortu genuen. 2009-2010 inguruan auzolanean ekin genion Aiaraldea komunikazio lehioa proiektua sortzeari, tokiko euskara hutsezko komunikabide bat da. Eratu genuena modu horretan Aiaraldea eskualdea osatzen duten 9 udalerriren eguneroko bizitza hori, edozein esparrutako aderarik ere euskara hutsez jaso eta zabaltzeko. 2015-2020 etapa horretan hartu genuen beste erabaki importante bat, euskarak hiztun komunitate gutxitu bat izanik ere espazio propio bat behar zuela izan zen, eta modu horretan 2021 irekiko genuen faktoria pabelloi hau erosi genuen, eta gaur egun hemen garatzen dugu hezkuntzak bere jarduna, 0-3 urtekoentzako espazioa, hezitzaientzako formakuntza, familientzako eskaintza, udaleku ibiltariak, eskoletarako gida pedagogikoak, eta beste hainbat proiektu dituelarik, kulturaren lanildoa, eta hor euskarazko kultura edo sorkuntza edo sormena garatzeko baliabideak eskaintzen dira, sormen bekak edo gonaldiak sustatuta. Aiaraldea komunikabidearen egoitza ere benitze kokatzen da, eta hemen egiten da gaur egungo webgune, redakzio, ikusentzunezko lerro guztia, sare sozial edo plato edo zuzeneko edo egunkariak 15 eskatzen duen ekoizpen guztia. Feminismo lanildoa eta hor batetik bat basaretzeko eta alduntzeko proiektuak daude abian, izan etorri berriekin kulturartekotasuna eta inklusioa sustatzeko edo bestelako erreferenteetan eta ezagutzetan ikuspegi eta balio feministak jendarteratzeko. Horrez gain, ekonomia sozialera aldatzailea ere bada gure lanildoetako beste bat ulertzen dugulako balio eraldatzaileetan sustatutako komunitate eta proiektuak direla guk nahi ditugunak, eta zentzu horretan gure Argindarra, Goienerrekin dago, edo Izarkom, edo adibidez Sabaian eguzki plakak jarrita, biharko egun batean energia komunitateak ere sortzeko proiektuak eta ideiak martzan ditugu. Hau esan da, euskaraz amesteko eta bizitzeko espazio eta egitasmo bat da gurea, pizkatxo bat ibiliak erakusten duen bezala, euskara bezalako hiztun komunitate gutxitu batek erdal eremu batean hizkuntza bat hegemoniko edo nagusi edo balio erantzidun ekatzea posible dela erakusten duena. Ze ekarpen egiten dion faktoriak kasu honetan komunitatearen garapen eta hizkuntzen bizi berritzeari, euskaratik eta euskaraz bizi esparru edo eremu ezberdinetarako alternatibak eta komunitateak egituratzea, izan daiteke lehen aipatu komunikabidearen adibidea, kulturatik zelan euskarazko lanak, plazaratzeko egiten den lanketa guzti hori edo adibidez elikadura burujabetzaren hildoan euskarak saretu eta ikusgarritu, aitortu eta bultzatzen ditu tokiko produktu agroekologikoen bidez ontzen edo egiten diren subete eta perre kozinatuak edo ekonomatua bezalako denda fisiko eta digitala, zeinetan elikadura burujabetza oinarri edo lurgune duten ekoizle guzti horien lana kohesionatzen den komunitatearen eskura jartzeko. Pizkatxo bat filosofia horretan egiten dugu guk lan, matrioska itxura duen etxe honetan faktoriak unearen arabera formatu, proiektu eta oso komunitate eta balio ezberdinak batu eta zabaltzen dituelako. Zuenean Euskal Herria etorri, faktoriara edo bestela faktoria.eus webunean gure lan guztiaren berri izango duzue.